Laburuko azoka ikusten dugu jendez gainezka duzuela, zer da bertan aurki daitekena? Bueno, bertan aurki daitezke, hemen digen hasita ontok, malako produktok, gero ingurutako batzako babarruna dila, kalabaz adila, frutu lehorrak intxaurrek, urrek, denetik dau pixket. Gaztak, aintzinako gaztak, eta gero pitxik eta ere badaude, halako pitxik eta apartere nahi izan ezkio, Naparroko piperrerrek, bertan erosteko aukera aurten baukeu. Pitxikeri bat izango da, ez da azoka guztietan aurkitzen? Ez, puntu berezi bada. Urte baten etorri zen, eta ikusita ze arrakasta eukizuen, aurten berriz gonbiatu itxeu eta jende guztu hartzen du, ez? Normalean, jendea itxaroten egoten den azoka badau? Ez dakit itxaroten egoten den. Jendei nik uste ilusio egiten diola, ez? Egun berezi bat izaten da. Nik nahi baino herritar gutxio parte hartzen du, nik gehiago animatuko dituke, datorren urteako herritarrak gehiago parte hartzea pixkat, porque hemen iakasi baserri guztien diken da batza, animali berriz zesanik ez, dena dauzke asto ez, hauntze ez, ardie, eta pixkat animatu ez da, jendei pixkat parte hartzea ez, eta denan arten dena pixkat jarrita, egun dotore bat pasatzea ez. Jende asko beharko da guztia bantolatzeko? Jendea desente, berda, honek aurrelana desente eskatzen du. Hasi propagandatiken, hasi montaje honek lana desente ematen du. Eta gero lana ematen du, gen lanetiken aparte nola egiten dugu, pixkate aliatu ezin eta askotan odol txarrak izatik eut arte hortan. Baina ondoren egun iristen denean, pena merezi duela iruditu zaizu edo ez? Nik uste baietz, nik uste egindako lan horrek pena merezi dula, ikusita jendeak ze gustu hartzen duen, ez? Jendeak ze gustu hartzen duen, dalako egun bat, izkenen herriko produkto plaza akartzeko, eta izkenen jendei ilusio berezi bat sortzen dio.